salbuespen egoera ezarri dute Euskal Herrian. Horra hor, adibide gisa, Jorantzaren desagerpen eta baiketa, Remi Aiestaranen heriotza, Lander Fernandez Bilbotarra, Alain Berastegi eta beste asko jasaten ari diren jazarpen poliziala, mehatxuak, torturak eta kolaborazio eskaintzak, manifestazioen debekuak, atxiloketak eta euskal presoen argazkiak desagerrarazteko erasoak. Azken egunetan oso argi gelditu da zein den estatuaren jokabide antzu horren benetako arrazoia. Alfredo Pérez Rubalcaba, Espainiako barne ministroak, inoiz baino argiago utzi du ezker abertzalearen proiektu politikoak beldurra ematen diela. Gobernuari benetan axola zaio proiektu horrek instituzioetan izan dezakeen presentzia eta herriaren aldetik jaso dezakeen babesa dela. Guk, eraso guztien gainetik, berriz ere adierazi nahi dugu lanean jarraituko dugula Euskal Herria eskenatoki demokratiko batera eramateko. Eta dei egiten diogu Bilbotar naiz Euskal Herritar guztiei hilaren 21ean aste nagusiko ostiral nagusian independentziaren bidean aldaketa politiko eta soziala lelopean egingo den manifestazioan parte hartzeko. Azkenik, Azkunak inposatu digun Espainiar bandera ez dugula maite eta gurea ikurrina dela aldarrikatzeko eta aste nagusian ere euskal preso eta ieslari politikoekiko elkartasuna erakusteko eskatzen diegu Bilboko herritarrei eta jaietara bertaratuko diren guztiei. Eskerrik asko etortzeagatik eta beste batean.